Kaixo, jaun Andreok, nire ponentzia izango da hizkuntzen jatorritik Babelen mitora arte. Saiatuko naz, azaltzen labur-labur hau da komunikazio bat, ez da hitzaldia, komunikazio bat baizik. Alde batetik, Felix Zubiaga, ekarri nahi dut ona, Felix Zubiagak proposatu zigun, aspaldi, mito hitza mintzotik etor daitekela. Hau da, mitologia izango litzateke berbaz transmititu dena historia, belaunaldiz belaunaldi, ezta? Orduan, hori garrantzitsua da. Garrantzitsua da, ematen dio mitologiari, garrantzia handiagoa, ez dira kontakizun, asmatutako kontakizunak, normalan oinarri bat badago, eta hainbat mitologiak azaldutako gauza batzuk, bai frogatu dira hor daudela, ezta? Agian beste nonbaiten idatzita egon direlako, adibidez, ugolde handia, munduko ugolde handia, Biblian ere jaso zen, baina kultura askotan, Australiako tribuetan, Amerikakoetan ere, aipatu izan da, ugolde handi bat egon zela, ezta? Orduan hau oso garrantzitsua, mitologiari kasu apur bat egitea, aztertzea, Bibliari bai beste modu batera, batzuk esaten dute, asko aldatu dutela, baina oinarrizko gauza batzuk badudela, eta Biblian jasotako Babelena ekarri nahi dut komunikazio honetara. Babel arte hizkuntza bakarra zegoela, Babel eta gero hizkuntza asko, badakigu leku askotatik gainera, hor bi zibilizazio egon zirela, batetik eizan, frutu bilketan eta artzaintzan oinarrituta zegoena, ibiltariak zirela gure arbasoak, eta gero momentu batean sedentarismoa hasi zen, nekazaritzak indarra hartu zuen, jendea finkatu egin zen, eta orduan hasi zirela hizkuntza bereizten, sedentarismoan batipat. Baina hor Babelek izaten digu hor zerbait gertatu zela, hor momentu konkreto baten berizketa hori arinago izan zela, sedentarismotik, ibiltariak izatetik sedentarioak izatera, milaka urtetako prozesu bat izan zen, baina segurazki hor zerbait gertatu zen, ezta? Orduan, Babelitza, hor beltza, Belzebu, gauza negatibo bezala, beltza, ezta? Beltza, ilundu, ezta? Eta hizkuntzekin, balbuzear, bable, balada, berba, hizkuntzarekin lotutako berba askotan daukagu hizkuntza askotan. Orduan etimologia posible bat, igual hau, ez daukenilako zankarik ez bururi, baina beko apalean esaten dugun bezala ipintzen dugu, badezpada etorkizunerako, Babel, hitza ilundua, ezta? Berba ilundua izan zitek, ezta? Gero, badago, eztabaida luze bat amaitu ezina, zenbat hizkuntza sortu ziren. Munduko hizkuntzak, badatoz hizkuntza bakar batetik, badatoz hizkuntza desberdinetatik, aldi berean sortu ziren hizkuntza desberdinak, momentu desberdinetan. Eta horretarako Bittor Kapanaga gogoratu nahi du, Bittor Kapanagak proposatu zuen irunimia, sinonimia hirukoitza bezan da, harritzen zen asko Bittor Kapanaga, esaten zuelako ure esateko euskeraz baduzkagu hiru erro. Daukagu ur, erabiliena, baina badukagu iz ere asko erabiltzen da, itzazo, ur asko esan nahi du, izurde, itzazuko urdea, eta badukagu bai gar, gutxiago erabiltzen da, baina gardena, eta badaukagu koba, leize, zulo. Josu Naberanek zerrenda lusatu du, Kapanagaren zerrenda, eta bai, Josuk ere esaten zuen, hor bere ustez, Bittor bezala, berak ere pentsatzen du hiru sustratu egon zirela. Hiru sustratu nagusi, hiru hizkuntza nagusi, eta horietatik nolabait gainerakoak sortu direla. Eta bitxia da, baina hori lotuta dago hiru arrazen teoriarekin.
gaur egun esaten dute arraza bakarretik gatozela, baina nik uste dakit hori globalismoaren oingo zera da, baina beti pentsatu izan da hiru arraza, kaukasiarrak, zuriak, nigeriarrak, beltzak eta asiarrak horiak, ez da izan zitezkela, ez da. Eta bitxia da, ze hiru sustratuekin bat etorriko litzateke teoria hori, baina bueno, hori hipotesi bat baino ez da, ea hizkuntza bakarretik gatozen, hiru hizkuntzetatik gatozen, ez da, jakiteko. Felix Ubiagak esaten du beste gauza garrantzitsu bat da, berak uste duen dela 5.000 urte Mesopotamia inguruan, aldaketa handi bat egon zela, eta hori ikusten da iruditerian, garai hartatik heldu zaizkigun irudiak, lehenagotik hangoak eta ostekoak, eta hor aldaketa handi bat ikusten dela, nola gizona gero paper importanteago hartzen duen, iruditeri guzti horretan, ezta? Eta berak hor kokatzen du nolabait hizkuntz aldaketa. Hizkuntz aldatu behar izan zuten botere aldatzeko, jerarkia ezartzeko. Ordura arte ez zegoela jerarkiarik egon, baina nekazaritzako produzio handiekin, estedente izugarriekin, batzuk ikusi zuten ez zutela lan egin behar, eta hori justifikatzeko botere aldaketa handi bat egon zela. Eta hor neolingua bat sortu zutela, neolingua bat. Hizkuntza oso garrantzitsua da, botererako. Carmen Jiménez Huertasen lana oso ondo azaltzen du, ingeniería lingüística, lo que no quieren que sepas, benetan gomendagarria da liburu hau. Eta adibidez, RAE, Real Academia de Lengua Española, hor nork agintzen duen ikustea besterik ez dago, konturatzeko hizkuntzaren garrantzia. Eta hiru dira, hemen ere, hirukotea. Banco de Espainiako burua, CaixaBank, finantza alorreko bi, eta Espainiako erregea. Eta kuriosoa da, RAEk gorde ditu bere edizio zarrak, hiztegi zarrak, baldin bagoa zoin dela 80 urtetako, 100 urtetako hiztegi batera. Errentaren definizioa izango da, ondare batek ematen dizu nolabiteko irabazia, ez? Lur bat baldin baduzu, etxe bat baldin baduzu, urte amaieran, hortik irabazi bat lortzen duzu, ezta? Baina aldatu egin zuten, zerga berri bat ipintzeko, badakizu egunero daude zerga berriak asmatzen, eta orduan lanari diru bat irabazteagatik, soldata bat irabazteagatik, zerga bat jarri behar zenez, esan zuten, errenta zela ere bai, zure soldatak, zure eguneroko lanak ematen dizun irabazia, eta orduan hor zerga bat ipin daiteke, ezta. Beste errenta zarreia ipinita zietenez, behar izan zuten errenta kontzeptua zabaltzea, zergaren iturria zabaltzeko, ezta. Neolinguak hor daude, eta orduan nire hipotesia da, hipotesi bat besterik ez, eta hor botere aldaketa bat egiteko, nekazaritzako estudente horretaz jabetzeko, momento baten eskolaren bidez oso garrantzitsua da, hizkuntza apurka-apurka aldatzen hasi ziren. Apurka-apurka baino arinago gero astirago prozesua, baina une baten eman zioten, eta nola aldatu zuten hizkuntza? Lotura bat mantenduz, baina aldaketa txikiekin lexikoa desitxuratuz. Adibidez, esango baginio erdaldun bati, bueno eta onatik datorrela, esango lukete hau, buruti dago, ezta? Baina ona, bona, be bat ipini, eta hitz bat daukagu guztiz desberdina. Gero bona hori buena bihurtu zen gazteleraz, beste hizkuntza romaniko batzuetan ez, baina edo apoa, apo, sapo. Beitu zerreza. Zu ume bati, etxetik apo esaten etorriko zena, etxetik ona esaten etorriko zena, zu bona esaten diozu. Eta lehenengo belaunaldiak konturatzen da jolas bat bezala, lotura ikusten du, gogoratzeko errezago, baina hurrengo belaunaldia bona ikasi duena onatik urrundu duzu, ezta. Oio, pollo, antzo ez dugu erabiltzen, antzar erabiltzen dugu, baina arkentzen badugu, arra, antzo, erroa da, antzo, ganso,
ostean, etxoste, etxoste, etxaren atzeko aldea, posterior, en la parte posterior de la casa, opa, kopa, hemen ez bakarrik letra bat gehitzea, baitere eremu semantikoa zabaltzea. Opa egin, zer behar dugu opa egiteko, kopa bat, ezta? Opa, kopa. Iko, piko, figo, ez? Gero beste aldaketa bat, F. Ama, mama, gehitu dute hemen. Ata, bizkaieraz, ata, ate, ata, pata. Gero bebai, badaukagu genero bereizlea, gero gaztelerak maskulino eta femeninoa berizten duenez, hor ata, ja, pato, ondino urruntzen du gehiago hitza, ezta? Bueno, hau da, nolaiteko lehenengo tresna. Terminologian, gehitu letra bat aurrean, eta holan berizten duzu hitza. Beste aukera bada, metatezia. Metatezian, hor zilatxo bat aldatzen duzu lekuz, adibidez, osasuna, salud. Nork esango luke, ez? Daukatela za berdina, zeratik, ez da? Eukitzea fonema bat berdina, daudenetatik, ezin da kasualitate izan, ez da? Orkatza, korzo. Orga, karro. Hor badakizue ga, bodega, petaka. Orga, karro. Ditzateke. Gaio, lago. Gaioak jendea pentsatzen du oilarrak direla, asko erabiltzen da herrietako simboloetan, gaio kanta, edo Portugal, edo Frantzian bebai, ez da. Frantzia adibidez, uholdeak eta, glaziazio eta gero, lakuz beteta zegoen, gero, 100 urtetan lehortzen joan zirenak. Baina gaio lago, izan ziteken gaio toponimian lakuak izatea aurretik. Abo, boka. Bizkairatik batzutan hobetu ikusten da errosarra. Abo, boka. Horregatik abokatuak, los abogados, badira aboaren artistak, ezta? Itzegitearen bidez, gero, nire ustez, hirugarren bereizle handia izan da bodega petaka. Batzuk esaten dute hau izan dela berezkoa, gure garapen, gorputzaren garapenean gero errezago, hasieran, ezin genuen ahoskatu, baina gero bai, nik uste dut ere agian bultzatu dutela. Adibidez daukagu playa, jendea pentsatzen du euskeraz, hori erderatik datorrela, baina toponimian badaukagu. Playa handi, Irunen, daukagu playa barri, Lutxana, Erandion. Eta, klar, playa baino lehen, petaka, blaia zer da, blaia badakigu denok. Itsasoa, lehorra, eta erdian dagoen gauza bat, batzutan lehorra da, baina beste batzutan itsasoa dirudi, blai dagoelako, ez da? Mugakoa, ez da? Edo adibidez, berna, pierna. Hemen kriston aldaketa egon zan, eta, klaro, pernile, berna hil, pernil, ez da? Orduan, hemen aldaketan dionek ere despistatzen du izugarri, ez da? Orduan nik uste dut hirugarren elementua, bereizlea, bodega petaka izan zen, ez da? Soinudunak, BDG, bagorretara pasatzea, ez da? BTK, ez da? Gero, laugarrena ere oso garrantzitsua da, laugarren bereizlea, eta da deklinabidea. Deklinabidea, atzetik aurrera pasatzea. Ikerle askok, Imanol Agirrek, eta askok esaten dute hizkuntza zaharretan, euskeraz bezala, hizkuntza aglutinanteak zirela. Eta gero hori momento baten deklinazioa aurrera pasatu zela, ezta? Eta ekarri nahi dut hemen latina eta hizkuntza erromanikoak. Taulau garrantzitsua da oso, ze adibide bat, joango gara kasu batzuk ikusten. Soziatiboa, norekin. Jainkoa zuekin. Dominus bobiscum.
El Señor esté con vosotros. Bueno, moztu behar dut, grabazioa, aurrera ba. Laugarren bereizlea oso garrantzitsua dena, deklinabidea. Hau hizkuntza berria, neohizkuntza sortzeko, nire ustez nahiko garrantzitsua. Imanol Agirrek eta beste ikerle batzuek proposatzen dute hizkuntza zaharragoak direnak aglutinanteak zirela. Eta hemen ikusten da, euskara aglutinantea da, latina erdian dago, bai, adibidez, latinez, eduki aldugu kun amikiz, lagunekin, edo bobiskun atzean. Ez kun aurrean dago hemen, bobiskun atzean daukagu, jainkoa zuekin, ez da? Latinan ikusten da aurrean eta atzean baten bat, baina gehienak euskaraz bezala atzean doaz. Hau da, latina, neurri baten, deklinabidea ikusita, antza badauka euskararekin. Ez da bakarrik atzean eukitza itxatzita itzari. Ikus ditzagune kasu adierazgarri batzu. Adibidez, norekin kasua. Euskaraz, eukiko genuke jainkoa zuekin, Dominus vobiscum, el Señor esté con vosotros, el Señor estinguian vosaltres, o Señor estea contigo, hau galizieraz azken, ezta? Bueno, fijatzen bagara, euskeraz daukagu kin, ezta? Osagaia, deklinabidea egiteko. Kun latinez, fonema bi, lehenengoa eta azkena, familia beberekoa, ezta? Oso antzekoak da partikula. Eta hizkuntza erromaniko batzuetan ez, baina beste batzuetan kon, gazteleraz, galizieraz, abek, frantzesez, daukate bai K edo C, nahi duzuen bezala esan, eta N, euskeraz bezala ez, SM latinez bezala. Hau da, partikula bera erabili da norekin kasua egiteko. Ezin da kasualitate izan, ez da? Begiratzen badugu beste kaso bat, nora, bai, guk esaten dugu etxerantz, etxera noa, ez? Latinez, hemen desberdina da, ibade indomuntuan, eta gaztelaz esango genuke boi a casa, baina baita ere boi para casa. Para, hor daukagu euskeraz bezala errea. Hau segurazki erre hau galdu egin zen, horregatik hizkuntza romaniko gehienetan A geratu da, baina antzekotasun bat ere somatu aldugu, ezta. Pasatzen bagara hurrengo kasora, non kasura, Erroma lazion dago, ezta. N bat erabiltzen dugu, non kasua adirazteko, eta latinez aurrean doa, baina erabiltzen du in. N ere bai erabiltzen, eta gazteleraz, en, Roma ez da, en, el Lazio. Katalanaz ez, baina Galiziaz ere, no, hor daukagu N partikula. Oda, partikula bera dago, latinez, euskeraz, hizkuntza romaniko askotan, ze kasualitate ez da. Ikus dezagun beste kasu bat, ablatiboa. Arroses nabil, ámbulo con rosis, camino con las rosas, camí en les roses, camino coas. Bai? Bueno, hemen, hau, barkatu, hau ez da, bai? Hemen latinez ez dago, baina, bai, gazteleraz ere ez. Hemen ere esango genuke ezetz, baina, badago bat egite txikia, esango genuke ezta. Gero daukagu genitiboa, noren, arrosaren kolorea, color rosae, el color de la rosa. Hor bokala ikusten dugu,
euskarazko plurala ere baino ez dauka, ezta? Arrozen. Eta hemen, bueno, bokala bat egiten duenean, hor bat egite txikia da, ze bokala berdin esatea, aukera gehiago dago, bost bokal baino ez direlako. Baina konsonanteak daudenean, hor bai ikusten da, kasualitate handiago. Bokatiboan ere antzekotasun bat ikusten da bokalekin. Hau da, deklinabidean ikusten denez euskeraz, latinez, eta hizkuntza romanikoetan nolabaiteko badirudi iturri beretik edan dutela. Iberieraz ere, iberieraz ez dugu adibiderik jarri, baina genitibo ere euskeraz bezala egiten zela badakigu, ezta. Aurrera goaz, beste bosgarren hizkuntza berria egiteko tresna. Eta nik uste dut trabatuak behar dutela kapitulo berezia. Euskaldun hori beti kostatu zaizkigu, ahoskatzea, umei ere kostatzen zaizkie. Umei ere kostatzen zaie barkatu. Eta ekarriko ditut ikerle batzuek egindako adibideak, ez? Obra. Obra hitza, hemen bokal bat faltako litzateke, eta ipintzen badugu Joseba Mintegik esaten duen bezala, obera daukagu, ezta? Argi ikusten da, nondik etor daiteken hitz hau, ezta? Orduan, bokalak kenduta hitzetan lortu zuten, erabat desberdinak ematen zuten hitzak sortzea. Beste adibide bat, Javi Goitiak aspaldi aipatu ziguna, grua esaten dute, gruiatik omen datorrela, baina berak, trabatua denez, bokal bat jarri zion, gorua, eta azaldu zigun, lehenengo garabiak, ez zira gaur egun besodun horiek ikusten ditugun, birakorrak, baizik eta enbor sume bat zen, putxoaren ingurunearen gainean jarrita, eta enbor horrekin biltzen zuten soka luzea, ezta. Hau da, gorua edo rueka gazteleraz, besterik ez zela, ezta. Gero Benemanek, bere Europa Baskonika liburuan, eta jende gehiago proposatu du, ez? Grande, eta gara handi, ez? Garatua eta handia, ezta? Grandi. Birrintzeko, hemen iak kentzen badugu, brindu, brindar. Javi Goitiak esaten du, benetan opa egiteko, kopa bota behar zutela lurrera eta utzi beste inork edan ez ezan kopa horretatik. Eta, trabatuak bai ematen dute joko polita, hor bost bokal baino ez dira falta daitezken etako bat, orduan errezago da, eta lantzeko gaian ikusten. Eta amaitzeko, baina badude beste batzuk ere, hau da proposamen bat, jende animatzeko ikertzen. Grafia aldatzea. Ez dakit inoiz galdetu diozuen zure buruari, nik oratzen ikasi nuenean idazte, esatu nuen, segatik B, segatik Q, gazteleraz aulioa, eta euskeraz behintzat dana B, ezta? Eskerrak, ezta? B eta V, berdintzua dira, minuskulaz idazten badugu, V da, B bat, pizka bat, motzagoa, ezta? Eta ahoskera, batzuek bereizten dute, beste batzuek ez. Baina, klaro, grafia aldatzen baduzu, adibide bi jarriko ditugu. Felix Zubiagak proposatu zuen, gaztelerazko bila, la villa, Villabona. Hori, argi zegoela, eta zer da ba? Bai, bildua, bila da gune bat non etxeak bilduta elkarrekin dauden. Bildua izango litzateke, bildua, bila. Eta bai, hori hizkuntza zaharreko berba izan daitekela proposatu zen. Baina, klaro, bez ikusten badugu, bez ikusten baduzu bila idatzita, pista handiak ematen dizkizu, ez? Edo arderatzat,
erderazkoak badira, segurazki iberieraz ere bazirelako. Baina euskal grafiak ikusten ditugunean, kutxillo idatzita edo barkua, barrubakua, adibidez, Javi Goitiak proposatu zuen kutxa egiteko tresna. Kutxillo izan zitekeela. Grafiaren aldaketa ere lagundu egin du. Idatzi beste modu batera, eta horrela badirudi hizkuntza berri bat daukazula, hitz berriak dituzula, beste hizkuntza. Orduan, aipatu dituan bezala, badude hemen, berriro gogoratuko ditut, hizkuntza berria edo neolingua sortzeko, agian, Babelen, hitzak kontsonante bat aurrean sartu, ona, bona, apo, sapo, metatesia, silaba bera buelta eman da, gaio, lago, abo, boka, metatesia bigarrena, hirugarrena, bodega petakan bortzatzea soinudenunetatik gorretara pasatzea, BDG-tik PTK-ra pasatzea, urrengoa deklinabidea aurrera pasatzea, oin dela gitzi, badira urte batzuk, ikerle batek euskarari malgutasun gehiago emateko prozesu hori proposatu zuen. Deklinabideak hitzen aurrera pasatzea. Agian aspaldi gauza bera pentsatu zuen eskolen bidez neohizkuntza egin zuten. Trabatuak oso gai berezia da, merezi du ponentzia bakar bat, eta grafiaren aldaketa ere bere laguntza eman zuen ere beste hizkuntza bat ikusteko. Eskerrik asko guztiagatik.